funtzionaz hori esatziatik asko, bai, funtzion hori asko esaten duela. Orduan jendea pentsatzen ziren, ba, irun giro erotzeazteak inzaila izango. Eta nik sasoia nuen nien erusten nien enitzala zahartuko. Ba, zahartze hori baina gero notizioak eta. Arria jaso zahartu behar diet eta. Hori da bertzala izatea, hori badin badan, ni bertzala naiz. Baina ez da gire Euskaldunak gero berezi xamarra gezote gehan ere, eh?